Díaz eta Igor Onzurunzaga. Garitanoren ibilbidea desente jarraitu duzuen bilagun, zela hartu izen duzue? Kuadrilako bat Realeko entrenatzaile izetia? Bueno, posa hundixakin. Posa hundixez, guretako Asier Realera tortzia importantia da, eta berantzako bai. Orduan danagare pizkat nervioso, nahi dut dana ondo joatia, eta orduan oina esaten du Reala ikustera joaten ga, eta on dauko laguna hor entrenatzen bezala. Orduan pizkat nervioso dana ondo urtetzeko, eta ondo doian dana, guretzako gainera ez doko duraderik ondo ingo da bela. ¡Gol de Neymar! Neymar tenía que ser. Muy bien William también, ¿eh? Muy bien, William. Gol. Clink, clink. Clink, clink. Estaba claro. Gol de Neymar. Le suben a hombro a sus compañeros de la portería de Ochoa. 6 de la segunda en Samara. Se adelanta Brasil. Espainian kanporatzea nahikoa esusteko izan da zein da Rusian kontra, Penaltixetan da... baina bueno, ikusi Argentina bebe bai, Alemania bebe bai, Alemania ez da sartu bezein, Ez da ize pasatzen da, baina irabazten da mundiala, gero 4 urtean eliminota griltzen dira lehengotan, Espainiape irabazi zaban, eta hurrengokoa Brasilen kanpo. Bai, ez dago zaunik egin, Baina beti, irabazi dabeen bakoitzian baten batek, ez da klasifikau gero, Hau behon diokan balekoa zan Realandako, Carlos Vela. Baina, bueno, ez da, ja, berape, ja, burua, ja... Ez daukanak ja taldean edo kanpoan daukanak... Burua, ja, eruat ezaban azkenengo urtiat, urtetzeko, eta azkenean... Fin jabil, mundialean, Ni atletizalea izan naiz, baina Reala beti daukan nire buruan. Eta ni beti gauzat izan dut. Nire lehenengo ekipo beti izan da Asier dagoen ekipua. Beti izaten dut. Etortzen da nian Asier eta jokatzen da benian Atletin kontra, ero Realen kontra beti izaten aban. Nire lagunak irabazteko. Asierrek ez da sekula jokatu Bergaran, Maonero bezala. Baina, bai jarraitu izan dugu bere ibilbidea, oso txikitan joan zen Lesamara, eta gero Ibarrera, eta gero Mediterraneo aldera, eta beti jarraitu izan dugu. Teknikoki oso ona. Gainera, bere denporan, teknikoki ekipotik onena izango zen. Falta danak, kornerrak, danak berak eta zituen, penalti xabe botatzen zituen. Orduan, teknikoki oso ona. Nik ikusi duten gainera jokalari honetarikoa denpora horretan. Interesa oso handia dauka bere entrenatzaile bezala indaben ibilbidea. Hasi izan Mediterraneo aldean, hango taldetan, eta hortik junda pausoka igotzen bere maila eta bere nortasuna entrenatzaile bezala. Lan asko egiten dago, eta nik entrenamentuak guzu ditut, bere entrenamentuak, eta ondo prestauta, eta jokalariak entrenamentutan egiten duten lana izugarria da. Ziur nao oso profesionala dela, bere itxura, bere izakera, berak kanpotik ikusten dana, eta profesional munduan zure bihotza dago zure taldian dagoen tokixan, eta Asieroin Errealekua da, baina lehenengoa. Utsu egin beharkoa, esatxik, denporaldi baten egongo die gauza, momentu onak, momentu esain onak, eta momentu igual txarrak. Badakigu futbolan dola dan, eta prestau egin beharko gea, hori entzuteko. Baina, nire pentsat asmoa da, olako gutxi entzutia, eta ondo doian gauzia, eta gutxi entzuten duen. Da, zior zenbat buelta. Gaztetan, Bergaratik
Angiosarrera? Ja aspaldi, baina mordua, bintzate zapato danetan, txikitadik, hemen txinioten nik infantzia dena. Aspaldiko lagun batekin injogu itzordua Angiosarko frontoian, eskatu dut zaue esku-pelota bat hartzeko, dana dela zeuk esan duztezu, txiripaz, kotxe honetan ez daukazula pelotarik, baina bestian baietz. Bestian bai, erabiltzen aban okikot, han pelota bat hortiziar joten nintzanean, beti guanteran peloti eukibia. Osea, ibiltzen zaren seinale edo... Behintzat hortxe, por si acaso. Ez dutut galdetu, Samartzial egunak itxi duzku, bixamonarik? Bueno, bixa hantxe guztere egiltzen ga. Pentsatate, guretzate, o bentsate herrikoentzate, politxea da bai, eta niri beti koinziditzen gainera, bakasinuak ontxe, eta aldo tenian gainera, bixa beti hantxe biltzen ga, eta guztere. Gaztaroko zati handi batean Angiosarren esan doztezu, zergatixa, etxekuak bertakuak, ala? Ama daukat hemen jaiotakua, eta honexe etortzen ginen, Aitxabargakoa da, baina ama hemen eta honexe etortzen ginen beti. Bueno, ja, Angiosarre ailegatzen hau honezkero frontoian egongo da tipitapa. Bai, ez dut uste behando egioko da nik ez. Ikusiko, formala da, nero, ikusiko gontxe. Puntuala da, ez da? Bai, ikusiko, Stand in the place where you live, now face think about direction, wonder why you haven't now. Stand in the place. Asier, askoak ez daue jakingo futbolian baino lehen hau pelotan ibilitzakoak zarien. Bai, espaldi, baina txikitan bai. Futbola eta peloti hemen dana etxen ginoen. Da esan duztezu, frontoi honetan ez, ondiokan itxek ezauelako? Inbari zauen, gero egin zauen, baina Elisako portiko nahi etxe ginoen dana hemen. Pelotan jolastu, futbolian jolastu eta kantzatzen ginoen bizikletan ibili. Baina pelotan asko. Oker espaldi manabil gainera, atletikera joan zitzenien gaztetan, baldintzetako bat hori izen zen, ez da? Pelotan itxen jarraiketia. Hoxe gustatzen jatan, ez ustia. Gero pasatzen dira urtiak eta entrenamentua gero eta geixa usien, eta bueno, azkenean futbol aldera joan nintzen, baina pelotia beti asko gustatzen fronteria eta etortzia. Alebinetan gainera Gipuzkoako txapeldun, geure gaurko beste protagonistakin batera, ze oroitzapen dauketzu urte harinak? Onak dana, azkenean etxen naban gustatzen jatana, ez? Eta, bueno, pelotan ginoan, aurrabe irabazi ginoan, bueno, kompainero ona neukan ikusi da, ez? Nola jo dan bebai. Eta, bueno, urte posgarrien etzat, hoxe daukat, recuerdo bezala. Zu aurrelari eta bera atzelari. Claro, fenomenuak aurrien etxen ginoan, eta berak, bueno, jokin ondo jolazten zaban, gero horrele pasau zan, baina, bueno, niri hoxe gustatzen jaten, ez, aurrean jolastu saltzan, pixkat. Eta sekula txatzu geratu, arantzatxo hori pelotan zer egingo zeuken? Bai, beti okitzen, baina nekeza da, ez, nekeza da, ikusten da, kompetitzu alto nivel horretara llegau, ez da erraza. Nik futbol hartu naban, bidea eta posi nabe bai, ez erauten gozak. Ze Jokin Kirolaspeko zuzendari, zeu futbolera pasau espazitza, akaso asegartzeko hortxe galdu zauen Kirol zuzendari hon bat? Ez, betzatzen dute, gauzak ondo joan diela, bai, berantzan niretzat bai, eta holaxe hobeto. Vaya fundamento. Hortxe nagoan? Non? Bestia? Jo, ni urte nagoan antxe. Pelotan itxen zabien lekuan orduan. Bai, pixkate, karo, ni hortxe nagoan. Hoitxe joango gara ara. Nik esaten, Alta Bernanda futbola ikusten. Ez, hori Zela doiazte? Bat lehen, bai, lehen 0-0. Bai, hemen kobertura faltan. Zegin gabe zenean Neymar gol. Baina hemen ez dago ez koberturei da zebez. Amorratuta dauko basier. Resultaba jakin ezinka. Claro. Nervioso? Ez berdin jateri. Gainera ez da jolasten. Realean Hector sanzionatu zabilan. Gaurko parte horreko, osea, que igual gaur bakasino gertuko da. Osea, que bueno.
Bueno, Jokin, zer? Ikusten duzu moduan guian lanian hasitxagaz. Bai. Hombre, pagatu etorrira, Detalle guztiak zain dinbidi, hemen. Hasi nahi zaintxo, esaten da. Hemen ja potzuek eta dare horre leizpian, hemen ez da, mania era junaiz. Izenbe, esan zuten hasierrei, Angiozarko frontoian gaz, baina zuek jokatu garai baten eleizpeian txezabien. Bai, hau ezauan. Ez dakit noiz zeben, nik zenbat urte duango da ben, baina nik etortzen itzanean txikitan hau ezauan. Orduan, oin ikusten dozu, eta jo, esen zaiz, ostra, baina garai hartan guretako zain kriston frontoia. Eta ondixea eta, ostras, ni desiatzen egoten nintzen. Esaten sostenian, ni etortzen nintzen erekin, beran gurasoekin, da desiatzen. Jokin, zuk etzaben eduki zalantzarik ero aukeratu biharrik pelotian eta futbolian artian. Neria garbi zaba. Pelotia la pelotia. Asier. Hori galdetu beharrontzen gainera. Portero ona, jo, gogoratzen naiz, txapelketa hortan, herriko txapelketa bat, orduan, seminaixua, orduan araiaz da beteta zaba. Eta gu, bueno, ni bankilloan nagoan. Eta handixauak ingenden jokatzen, eta porterua ez dakizela lesiona bintzan. Eta ez haukun beste portero. Eta, bueno, bat irten bia da, eta dano hola begiratzen ginen, eta ez, Jokin, azkenian Jokin. Eta, bueno, handi ziarri bilin nintzen, da, bueno, ez dakit, ondo ala gaizkin, baina, bueno, eta gero goratzen naiz, hola, basanei porteroz jaten gustatzen, hola, aspertu, eta... Aspertu. Bestiei begira egon. Portero ino bezezaban gustatzen jolasteik, baina berok ondo etxezaban, Berak eskuekin beti ondo arreglau da. Dana dela esan duzta Jokin, hasier da ze postutan da, badakitzu da bilidozuak beti horrian. Pelotan pelotan, aurrian oso ondo itzen zaban, berai tanto da sartzeko zaila zan, eta gero aurrian bera oso ondo moldatzen zan. Eta, futbolian berdin zen, nun jokatzen zan. Saltzan, hortxe, ibili bihar hor. Orduan, edade hartan, herriarteko txapelketak, Debarro edo gaur egungo Kuenka del Deba txapelketak, honek danak jokatutak, Gipuzkoako txapeldun izateakin batera? Hori hasten da kadetetan, eta ordurako ja asierreia lagata zaukan. Urtzitan okan. Bueno, joango gara, zeuen, pelota leku berezi hori ezautzera, ze gaur egungo gaztiak hemen ibiliko diez, baina posible da, Angiozarren beste nun baitzen pelotan itxia. Hoxe baiet. Jokin, ez dakit bergara kultaltzainak onaino ailegetan dien, kuetxia horre espazioetak kaso dut. Hone bera nahi da bena etxen da, hone. Claro, torrida bat, jatza. No eyes on me. Eta hori, ikusten duzu eta baina garai hartan, kriston frontoia. Guretzat ikusten da, ez da hola zainuta, baina... Aztera egina nertzen da... Bai, gero aurreko... Eta gero futbolien bai, pan. Dana bertan? Dana. Hemen amaitze zinuan pelotan, gero futbolien, da gero biziletik eta gero berutz. Angiozarko polideportibu hau zan. Ze gutxi bihar den umetan ondo ibiltzeko, Eta hoi, en cambio, ez dakize... Danak pantalla batei begira. Hori da. Lehen esaban besteik. Baloi batekin pilota bezdakin da bizileta batekin, eta errekia hortxe, zetako nahi zinuan geixo egon ja. Everybody's happy. Been turning around, looking for a friendly light, but I see nothing, no eyes. Jokin, oin ibili gara komentatzen, zuek kapasari hemen peloteuan hasi eskero arratzaldia izerdi baten bukatzeko. Tanto batez galtzearren, ez dakit. Ez dakit bera nola ikusten do forman badaola. Nila potiakin... Pelota, dotzu nik honek ekarriko... Gogorra. Gogorra. Dana dela... Saketek itxeko. Hartzen da, uniogan...
Zehituen igartzen. Hori, era be igarriko dabe, batema hartzen da benian baloi bato, hau ibilitxa dago, eta hori be zehituen ikusten da, fijatzen az baloiakin da, gu normalian lurra lehenengo. Eta ona izendana tokia daugana, baloia. Eta gu azten gahan, eta lehenengo lurra eta gero baloia. Lehen ibili gara komentatzen, Asier Garitano gertuko daukienak, bestiak beste etxekuek eta realsale amorratuak dienek, aurten intensidade handixo bakin jarratxuko dabila realan gorabera guztiak, bestiak beste zeure itxadukatun goguan, ez? Ez da izango errez eurendako, lorak datozenian oso ondo, baina momentu delikauetan... Ez da genik jareke gertuta daren. Oin bai, semia dator launape bai, realeko entratzailea danak posi. Gero baloi hasten denean ere bueltaka, orduan aldatuko die gauzakuk. Hemen gabizenak, berin jatez, goleganez o realean, baina albokoak ez dakitxo ondo pasauko deben, ez? Azkenean entrenatzailea da hor foko danak eruaten dabenak. Eta alboan daukasun jendia, horretarako pixkate gertau bihar. Eta ikusiko, zela moldatzen dien gauza honetarako. Irten naiz etxetik pintzaten, hasi biak abestela. Ez da torri da, Ja, zintzin imakin. Nik gauza bat esakotu, tanto bat etxe mota alde ingot, hemendik. Bat etxe mota alde ingot. Oitxe, ya está. Haitxu dago, Cuidado, ukatuta. Hortan zen. Artista. You call me all friendly, telling me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl who wants to listen. Cause if you think I was born yesterday, you have got me wrong. So I cut you off, I don't need your love. Cause I already cried enough, I've been done. Asier, instalazio honek eukitza badauka zentzua, ez? Aurra denboraldixa kanpoan inbiarrian etxian geratziak. Bai, nik ezautzen naban, ikusi naban, da mentxe dauko pentsatzen dut dana, ez bilo bihar kanpoen etxean daukuna. Bai, azkenian, futbol arloan eta batez profesional mailan modak izaten dira. Eta nik ez dakit normaltzate ikusten dut, ez dakit Betis edo Sevilla ustailan eta bostuan daren temperaturarekin Austriara jutia, baina nik uste dute Zubietako instalazioak momentu hontan ikaragarri ondo daude eta nortasuna markatzen dago gaina Asierrek lehenengo momentutik eta ondo dago, jokalariak bere ingurutik etara gabe eta gainera, azkenian identitate ezaugarri horrek markatzeko ere bai, ez? Jendia joango da ikustera, mutikua joango dia eta neska joango dia Zubietara entrenamenduak ikustera. Nik uste lehenengo erabaki hori zuzena eta ondo hartuta gainera eta onuragarria izango da segurazki plantillan dago. Alemanian jokatuko dituzuen partidu horrek dia apur bat berezitxasuna, beste gainontzeko partiduak etxian, bat berezitxa dudabarik etxian, benetako etxian, Bergaran jokatuko duzuena? Bai, niretzat importante esan hemeneon, hemengo ekipuekin jolastu, bat Bergan, diferente izango da, espeziala herrixen jolasten dutelako, baina, eta gero asteburu hori Alemania joan bihar, pretenposadako gorra, ekipo asko lehenengo mailekoak, baina, forman jartzen duen jendia horretarako da pretemporada, eta gauza batzuk ikusi, ondo ailegatzen gazen agustu 18 unian hor lehenengo partiduan, forman ailegatzen gazen. Partidu aparte dauko, Erreala Osasunaren aurka, ustailago eta 8an, agorro zinen, guretat albiste oso posgarrixa, azkenean daukagun harremana Errealarekin momentu honetan egia da oso ona dela, eta gainera, aurten Asierrekin, espero dugu partido oso politxa eta ea jende asko hurbiltzen dan, eta ikusten dugun ikuskizun ona, fitxaje berrixak, eta tekniko talde horretan be, Asier Garitano eta Beñat Labaien ere bai, bergatar asko Errealian.
Ano eta ondiokan bukatzeke dau, seguru ikusgarri geratuko dala, baina handicap politxa izango da, ez? Ligia etxetik kanpora hainbat partidutan jokatu behar izatia. Bai, diferente da. Ez da normala. 3 partidu segiduta, gero descanso, gero lehenengo partidua izango da, hilan 15 septembrian. Ez da normala, ez gau gustatzen, baina badakigu hola izan behar dela, adaptaukoa eta jazta. You call me all friendly, telling me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl who wants to listen. Cause if you think I was born yesterday, you have got me wrong. So I cut you off, I don't need your love. Cause I already cried enough, I've been done, I've been moving on since we said goodbye. Asier, zeuk esan da, liganezko entrenatzailea zinenean, Real salioke zorrotzak izaten garela orokorrian talde txuri urdinarekin. Ez dakit oine barrotik gauzak beste modu batera ikusten dien? Bueno, nik kanpotik ikusten aban, ez, 800 kilometrotara, eta, hori iruditze jaten pixkat, ez, etxirrealak azkenen urtetan be, denboraldi oso honakin jau, ez, eta jentea pesan, formatzen importantiena da jakin zein zan, norekin enbiosun burukan, diferentzia badarela. Eta, buke asmoa daukou, haber gauzak ondo urtetzen dien, haber honenetariko horrekin alguan distantzia horrek mosten dugun, eta berre gauzak nola urtetzen dien. Jokalaritzak ondiokan ez ditugu zubietan ikusten, banaka batzuk onezkero etorri die, beste batzuk ondiokan munduko txapelketakin eta oporrak dituzte. Ze talde izango da urtean Realak? Imaginatzea ondiokan gora bera haundixak egon aldiezela, bestiak beste egunotan prentzan badator, ez? Madrilia interesauta dauela Realeko jokalari konkretu baten. Bai, hori gertatzen da ekipo danetan, ez? Realak 3 jokalari zokoune mundialean, horre nahi dago izan jokalari importantia diela, eta hona diena. Eta jokalari hona dauko esunean mundu futbole honetan, edozein momentutan, edozein jokalari kendu leikie, o klausula pagau, o beste ekipo batera joan. Guri eguna da. Nik posina dauko nakin, ikusi behar beste bi 3 lau futbolista ekartzen dugun, ekibiratzen dugun plantilla hona dauko, eta horretan gabiz. Zer eskatzen dut eso hortengo urtiari, Asier? Bakitxau futbola da, ez? Azkenean laningo ilusio danakin sinisten dauz eta nora eruan nahi diogun Reala, baina azkenean futbola joko bada, ez? Eta ez dakizu noraino aiaoko gazen, baina mentalitatea izan behar da, beti esan dut, ez? Egun hori oso nauki, eta gero horrek eruaten dozkun, honetariko horrekin, behintzat joan zen urtean ondian distantzia horrek mosten dugun. Esan dugu jokalaritzak ez ditugula berdegunean ikusiko, baina staff teknikoa zizarete lanian, posik sortuto zuen lantaldiakin? Bai, oso posik. Banak izan ze torri biazan, ez autu pixkat, rol bakoitzana definitu, baina posik gabiz, ez? Jokalariak torri da, tesa gabiz egiten, da poliki hasiko gero astelen aurretik ja lanian, baina oinartien behintzat lasai, tranquil eta gustora. Azkenian ekipo bat sortzen dute, eta daun artean ikusten dute nola mejorau, eta nola egin gauzak hobetzeko. Orduan, ipinida bena Realak, ekipo gehienak badaukate. Orduan, etako gainera interesgarria da. Ekipo baten formauta eta bakoitzak bere lan egin, eta gero entrenadoreak onduan euki eta informazio gehien euki gauzako ondo egiteko. Eta niri ondo iruditzejat. Ondo iruditzejat gaur egin da bena Realak, baina gaur egun futbola profesional handa. Ni alderantziz, ni harrituta nao zelako eztabaida edo komentaria sortu dituen adibidez coach bat izatea Realian. Figura hori klub profesional danetan dao, bera edo psikologua, eta gainera Ibarrondo profesional aparta da, eta nik uste dut beharrezkoa dela. Bai atezainen entrenadorian, nik uste dut Jopiz Europako ez dakit onena izango da, baina Real Madrilen da urte asko eman da, eta Championsak irabazten. Beñat Labaien Bergararra Leeds Unitedik dator,
eta gaztia eta baina esperientzia aparta daukana. Ni uste dut talde oso politxa osatzen ari dela, ez dut ezagutzen Ruben de la Barrera, bigarren entrenatzailea izango dana, zera kultural leonesatik datorrela, baina beste danak pixka bat ezagutzen dugu eta nik uste dut talde gaur egungo futbolentzako talde beharrezkoa, bai. Hor beste harrikide bat, Beñat Labaian aukiko dozu onduan. Bai, bueno, esperientzia zaukaren herrikoa da, ez naban herrikoa esanik jakin onjala aspaldi Madriden ikusi naban bera preseutu esan, gera gaztia da. Eta gero segidu dut, hitz egiten, bera litzera joan zen, aurten posibilitatea aukido hona etortzeko, eta berak kriston ilusioekin datorra, ez? Eta, bueno, aportauzkozku gauza asko, eta nipe zela berakoa dan, oso posik. Betxu, Beñaten gainean berbetan egon, da bertan parian. Hementxe. Bueno, Beñat, Asier gurekin oso gertuko bai, baina hau lanian, azten danean zer isua dela entzun da daukat, Bueno, entrenadorean bezala, azkenian, gero barruan, bueno, ambiente hona dauko, eta oso normal, tipo normala da. Bueno, aipatu duguna, bi bergalar gaur gaurkoz realian. Ez da erreza bat aukitzia, eta oine, bi, bueno, hola xetoko da, eta bisok desiatzen ilusio hondekin, aber zer urtetzen dien gauzak. Asier, uste lanpetuta zabitzela ez dutzugu denpora gixo kenduko, mila esker danagatik eta ia Beñat geratzen den erratutxo gurekin. Bai, hau da importantiena, berakin gelditxu. Eskerrik asko da nahi. Gero arte. Beñat zen izango da zeure lana realan barruan? Bueno, lehenengo taldeakin analizisa eitxia, aurkarixena eta gure analizisa eitxia, eta gero Roberto Labek talde guztizan indaben departamentu diferentetan, nik analizizan arduraduna izango naiz. Kuriosua bada Beñat, lanpostu antzerako samarra izango duzue, zeuen ezberdintasunekin bide bago indarrek. Eibarren daue Andoni Azkargorta eta zeu, Beñat Labaien realian. Bai, berantzolarra da eta ni bergatarra, ez bagatzu bera bergarako dela, zerretu ingo da. Bai, bisok entrenatza izanga, bakoitza bere bidea eroan dugu, eta ontxe, Eibar lehengo mailan dago, Reala lehengo mailan dago, eta bisok hortxe gauz, ez? Ezagutzen duzu elkarri? Bai. Elkar ezagutzen gaur urtean ni litzen neuan, eta Eibarren aurka jolastu ginen be Austrian, pretemporadan, eta ezagutzen ga elkar. Zu, horrek bentajia moten da, inoiz etxeko lanak espaldin bat dituzue ondo egiten, ari telefonazo bat emun eta pasai dezu batek edo besteko informe. Ingo, hastian ziar ingo berba, eta azken nian danak ezagutzen gara ez mundu honetan, eta bisok goizen egoten gan. Ze diferentzia ikusi duzu? Hemen egin dituzun hastietan eta litzek daukan klubaren, taldiaren artean? Hemen 3 egun hoi, gaztelenian hasi ginen, 3 egun goia, baina hemen dana duko, zelai honak, organizazio ona, jende asko, jende gazte ona, eta batez be danak gogo handikin, ez? Eta hori, hemen dana itxeko aukera zoragarria. Sorterik onena, Beñat. Eskerrik asko. Ikustera joaten ga, eta on dauko laguna hor entrenatzen bezala, orduan pixkat nervioso dana ondo urtetzeko eta ondo doian dana. 3 egun goia, baina hemen dana duko, zelai honak, organizazio ona, jende asko, jende gazte ona. Poliki jo naiz, zehose prestatzen, Asierrenan uste merito asko handiago dela, prestatu da oso ondo eta gero asko zailago da. Entrenatzailea aparta izan bia da realian eta etorri da berantzako toki egokizena. Bakitxau futbola da, ez? Azkenean lan ingo ilusio danakin sinisten duz
eta nora eroan nahi diogun Reala, baina azkenean futbola joko bada, ez? Eta ez dakizu noraino aiaoko gazen, baina mentalitatea izan behar da, beti esan dut, ez? Egun hori oso neuki, eta gero horrek aberre eroaten duzkun, honetariko horrekin, joan zen urtean ondian distantzia horrek aberre mozten dugun. Beti dudan da ona bisetan, beti futbola aukeratzen da. Hortxe zuen burrukia, Jokin? Ba, normala da. Burruka hori, ez da burrukai, normala da, azkenian futbola da, eta zin ja konparau, eta